hemen gaude herri ametxako aldagelan. Kaixo lagunak, ni ere aldagela nago. Aizu, Anitz, batzenekin hauten herri ametxak zure ikastolak 50 urte betetzen dituela. Eta zuk, nola dakizu herri ametxako ikasle ohia naizela ba? Marimototxek esan zion. Aritz Aduriz, 35 urte, donostiarra, herri ametxan ikasitakoa. Bere lehenostikadak ikastolako futbol zelaian eman zizkion baloi bati. Bueno, baina zuek zer dezuten nire bizitza osoa idatzita ala? Eta zuek baldakizute herri ametxak urtarrilan 29an bigarren mendi krosa eta martxa egin behar dutela? Nola ez dugu jakingo, ni dagoeneko hasi naiz entrenatzen. Baita nire, Pirik! Tipitapa, korrika! Tipitapa, korrika! Aizue, korri egitea ondo dago, baina guazen abestera! Haze hirukotea zuek, haze hirukotea. Baina zurekin oso ados, Marimototx. Zergatik ez dezute herri ametsaren 50. urteurrenaren abestia kantatzen? Venga, animatu! Guazen ikastolaren kanta abestera? Hola, hor gure ikastola, bizi poza, tariola, hazi eta goza. 50 urteko poza! Joño, ze ongi abesten duzuen. Bitxor, abestu mesedez! Alkiza, atorriza! Eta eman paliza! Zuei emango izuen ni paliza, jaja. Txikia nintzenean, sarritan abesten nuen ni herri ametxan, baina orain, urtarrilaren 29ko krosa dut bakarrik buruan. Banoa entrenatzera. Animatu zaitezte zuek ere. Aio!